Elurra 1000 metrotik gora ikusi dugu gaur. Hauek eguerdian Arararko San Migelen hartutako irudiak. Pixkanaka negu itxura hartzen ari dira gure inguruak. Hori leku altuetan, hortik behera, zaparrada galantak eta txingorra batez ere Bizkaian eta Araba iparrean. Eta temperaturak 10 graduetatik ez dira pasa. Hor bapatean, ja txapelata da nabai antxita. Bai. Urtero ateratzen da bezala, haizea beroa eta gero aldatzen da, eta arropa jantzita listo. Jakak eta joango gara leko lan aterpetuta dauen leku batera jolasten apur baten, eta gero lasterra hobetxera, harina hobetxera. Eta biharko euri gehiago eta abisu horia. 24 orduan 60 litro metro karratuko botako omen du, temperaturak antzera. Zertxo bait freskatuko du, baina aldaketa gauean ikusiko dugu. Elurra 800 metrotik gora izango dugu. Eta datozen egunetan oraindik beherago. Egun hotzak aste honetarako.